Gaurkoan proposamen eta elkarlan fresko baten berri eman nahi dizuegu, izan ere AEKA eta Euskal Garagardo ekoizleo batu gara, Klika Garagardoa sortzeko asmoz. Bai, jakina, korrikaren antolaketan, bai, ezinbesteko jotzen dugu, bertako enpresa eta ekoizleekin lan egitea, bai, euskara eta euskal kulturaren bultzatzaile argia direlako. Eta oraingoan gainera proposamen berritzailearekin, zukitu fresko hori eman nahi diogu korrikari, eta Garez zen Gasteizko ekitaldi nagusi eskain, bai, berehala topatu ahal izango duzue Euskal Herriko denda eta tabernetan. Klika Garagardo argia Saltusek ekoiztua da eta Garagardo gorria Bogak. Biak botilan eta kupeletan eskuragarri izango dira eta gurekin kontaktatzea besterik ez dago hauek hartzeko. Topa! Eta klika! Gora korrika! Gure ritmora!